orduen Joseba Arregiz jauan zera, kultur zerien, eta euskararako aurrera piderik bape zuen eman. Esate bat, enkazen 5 milioi azokaiteko gabonetakue, 5 milioi eta 1 milioi, 5 daun motuzkoa zen bizek egiteko zera. Eta hori be, oztopo ondiz zuen. Alde batetik, inder gitxi, jente gitxi antolatzeko, eta beste batetik infrastruktura egiteko be oso laguntzarik ez. Eta hor, sorpetu egintzua zen, egiz esan, hor azkenien gero Goizen kalen Durangoko Goizen kalen geunkan pisu bat, eta zalu egin ginoen pisue, sorpetut egin gazen. Ganera, orduen kredito personala geunkazen, Antonarik eta nik, dakarrik kredito personala geunkan, eta holan ezilik jarraitu eta egin ginoen pisu esan dugu.